Beraz entzun nahi dugu herritarren hitza. Beraz entzun nahi dugu herritarren hitza. Abuztuaren 29an gure herria erraustu eta gure herritarrak suntsitu zituzten gertakariak izan zirela 42 urte pasata, Espainiako aliatuak izan ziren Inglaterra eta Portugalko armadek gauzatutako sarraskia epaitzera elkartu gera hemen, Donostiako plaza berri honetan. Gertakariak are larriagoak dira, bi mende hauetan egia ezkutatu egin diotelako mundu guztiari, bai gobernu fasiste, bai ustezko demokratak ere. Idazkari jauna, irakur ezazu horria. Mila zortzireun damairuko abuztuaren 31an, Inglaterrako eta Portugalgo armadek herriko harresian koska egin eta bertatik sartuta Frantziako armada gaztelura bilduarazi zuen eta ondoren Donostiar gehienak kolpatu, zauritu eta hil egin zituzten, emakumezko gehienak bortxatuz. Azkenik, baliorik zuen guztia lapurtuta, etxe gehienei zu eman zieten. Horren testigantza eman dute Donostiar askok, eta horien ordezkari lekuko hauek adieraziko dute beraiek bizi izandakoa. Betoz lekukoak banan. Gure etxean 15 soldadu sartu ziren, sable, fusil eta guzti. Bertan zegoen baliozko guztia lapurtu eta gero, ganbarara ide eta hiru neska bidalatu zituzten. Gero, eskailera zuletik boregara bota eta bertan suak iskali zituen gorpuak. Ia ez zegoen bidalatu gareko emakumerik. Militarren begiradatik aparte, komultzuetan edo teilatuetan gorde utzirenak, denak bialatu zituzten. Gure ondoan bizi ziren amalabak ere, orduak komultzuetan gorde eta pasata gero, gure etxera etorri ziren, ikiskeriatan blai, eta hala ere, egoera tamalgarri hartan, bialatu egin zituzten ofizialek. Ni Jose Gabilondo naiz, merkataria, gustora bizi nintzen Donostian, eta zain genden aliatua nahiz etorriko, gure salbatzaileak zirela esan ziguten. Uste genuen frantsesa bidali eta gu salbatzea zetozela, eta ez zen horrela gertatu. Donostiaren kontra izugarrizko sarraskia egin zuten. Dena lapurtu zuten. Dena zu, etxe guztia zu eman zieten. Harrapatu zituzten, emakume guztia bortxatu zituzten. Eta harrituta gelditu nintzen, ikusi genuenean, beraien artean, soldadu inglesak, soldadu portugesak, eta harrapatu zituzten, bidean harrapatu zituzten, gaztelugu bidean harrapatu zituzten soldadu frantsesak, elkarrekin, adiskidetasunean, zeudela, elkarri patxarra eskaini, eta algaratan,
beraien oso ondo konpondu ziren, beraien artean militar danak laguna badira bezala, eta gu ondatuta utzi gintuzten. Ni Miguel Bengoetxea naiz. 58 urte ditut eta Donostiako alkatea izan nintzen. Ikaragarria izan zen. Tiro, oihu, denetarik izan zen. Egun baten, alguazil bat entzun nion, goizeko seietan, Donostiako gaztelari kiskali ingo ziotela. Gero ere, Juan Bengoetxeari etxean entzun nion, alguazil bati, generalak Donostia hiria dena txirrizka ingo zuela eta Donostiako jendea lepoz bera ingo zuela. Baitikan ez dakigu zenbat jende hil ziren eta etxe guztiak puskatuta zuten, ez dakigu zenbat jende ondo diren horrazpin. Kiskalita. Goizaldera emakumeen oinu karrasiak entzun dituen. Egun argitu zuenean, iskin hartan, niska gazte bat zegoen, barru gorritan, barrika bati estekatuta, odoretan blai, petxuen baioneta sartuta, aldean, ofizial bat eta bost soldadu inadez, garriketan, iserita. Ikuskizun hark, izutu egin ingen, eta ez dut bizile ezen artean aztuko. Txikizio eta errausketak astebetez luzatu ziren gutxienez. Donostiara kanpamendu guztietako soldaduak sartu ziren, Lapurretara. Santa Clara ondoan zegoen gerrako bergantin ingleseko tripulazioak Donostian zegoen burdinezko pieza guztiak lapurtu zituen. Erremintak txalupa guztiak ostu zituzten. Inork ez zuen kontrako agindurik eman ordea. Krimen eta lapurretengatik aliatuetako bakar bat zigortu dutenik nik behintzat ez dut entzun. Alderantziz, lapurkerian zebiltzanak babestu egin zituzten ofizialek, beraiekin zijoaztelako gauean etxeetara. Urte latzak eta luziak izango ditugu Donostia berriz osatzeko. Militarrek dena txikitu, dena suntxitu intzuten. Bizti horiek joan zian beren herritara, eta dena deseginda utzi dute. Baina nola konpondu behar dugu gure herria? Nola? Urte latzak eta luziak ditugu, baina ez besorik, ez baliabiderik, ez dirurik, nola konpondu Donostia? Egitate frogatuak, sarraskia bukatutakoan, udalak eragindako ekimenari esker, maila sozial denetako lekukoek epaile aurrean emaniko testigantzek adierazi bezala, frogatutzat ematen dugu Inglaterrako eta Portugalgo armadetako militarrek adin guztietako emakume eta gizonezko donostiarrei eraso egin zietela, herritarrek inolako armarik ez zeukaten arren. Emakumezko gehienak biolatu egin zituzten, eta ia herritarrenak jipoitu, lapurtu, zauritu eta sablez, baionetaz edo fusil tiroz hil. Horrez gainera, etxe partikular, biltegi, denda, ostatu eta
antzekoetan zegoen guztia lapurtu ondoren, Donostiako etxe gehienei zu eman zieten. Salbatu ziren bakarrak, Trinitate kalekoak izan ziren, Gaztelu aldekoak, bertan armadetako ofizialak bizi zirelako. Txikizio eta triskantza horien erruak, ofizial portugez eta inglesek Frantziako armadari egotzi zizkioten, baina herritarrek ikusi zutenez, frantsesek ez zuten granadarik, bombarik, ez da tirorik ere Donostiaren kontra jaurti. Donostiar guztiei zintzurra moztu eta hiriko etxe denei zu emateko agindua Kastainoz generalak eman zuen, bere agindupeko ofizialek aitortu zietenez gure lekukoei. Alaba generalak Gasteizko batailan esku hartu zuen herria defendatzeko, baina Donostian ez zuen horrela jokatu. Sarraskia ebitatzeko ezertxo ere ez zuen egin Espainiako erresumak. Alderantziz, txikizioaren larritasuna areagotu egin zuen, hiletak egitea debekatuz eta hiria berriro altxatzea urte luzetan galeraziz. Gertakizunak probatuta, zer epai ematen du herri mailak? Nik beste izenean, hemen gaudenon izenean, adierazi nahi dut, erruduntzak jotzen ditugula armada horiek. Gaur, 2015ko abuztuaren 29an. Guri herria erreustu eta herritarrak ez zituztenak kondenatu behar ditugu. Errudunak direla probatu baita. Beraz, kondena hau ezarriko die justiziak. Inglaterrako eta Portugalko armadei Donostiako bidegabekeria aintzat jo eta beraiek egin dutela aitor dezaten Donostiaren aurrean. Estatu horiei behar den dokumentazioa eman dezaten Donostian gertatu zen guztia argitu dadin. Baita ere, estatu horiei Donostiari lapurtutako guztia itzul diezaioten. Estatu horiei Wellington eta Graham generalei emandako dominak eta ondoriozko privilegioak ken diezazkieten. Espainiari gertakari haien eta ondorengotan izan duen erantzukizuna aitortu dezan. Espainiari Kastainoz eta General eta Alaba generalei emandako domina eta aitorminak ken diezazkien herritare sufrimendua agerpena baizik ez direlako. Indar faktiko denei aurrerantzean egia konta dezaten, beraien errua aitor dezaten eta horrenbestez herri aurrean barkamenak eskat diezaten, beraiek ere errudun izan direlako, historia bihurritu nahi izan duten aldetik. Donostiako herritarrek aginduta bete dadila zigorro. Mundu guztiak jakin dezan hemen zer gertatu zen.